Euskal Autonomia Erkidegora iritsi berri den turista talde izango dugu holtza gainean. Probintziaz probintzia bideratuko dute, bertako musika taldeen abestiak dantzatuz. Amaieran guztiak erromerian elkartuko dira etxepetasunarekin batera. Prestan zaudete gorputza mugitzeko, aurrera bosgarren mailakoak! Hegazkina Hondarribiko aireportura iritsi berri da. Bidaiariak prest Euskal Autonomia Erkidegoko probintzietan barrena bidaiatzeko. Lehenengo geldialdia Gipuzkoa.
Oso azkar bukatu dela esango nuke nik. Baina ez kezkatu, ekainean berriro izango du aukera elkarrekin egoteko. Ondo iruditzen ari zaizue, hala izango da orduan.
Orain kanpoan jarraituko du festa. Bertan txoripana banatuko da, ikaslei tutoriak banatuko diete, eta gurasoak zuera ere hartzeko aukera izango duzue. Cuando salgamos, como todos los años, se repetirá el choripán. Cada tutor o tutora se encargará de repartirlo a su clase. Violentzaro